1876 urtian, ekaitz gaizto bat sartu zitzaigun Kantabriako partian. Lehenago etzen kintik tiratzen gure sorleku maitian. Elementu hau nundik sortu zan ongi entera gaitian. Kintak jarrita ondorenian beste 21 urtian, zenbait amaren seme honradu Kuban sartu zen lurpian. Guraso askok negar egin du ura saldu zen artian, gehienak lutoz jantzi gina den Kantabriako partian. Aberats askok pagatzen zuen soldadu joan zenbait pobre, lege hori jarri ez bazan ere arlotiaren hobe. Atzenerako estrangerua egin zen islaren jabe, lehen ere Kuba saldu ziteken hainbeste gizon hilgabe. Zori gaiztuan sartu ziraden oiek korteko atian, lege berriak jarri zituzten Euskaldunaren kaltian. Lehenago libre bizi ginanak lotu ginduzten katian, oraingu hortan ere ez dakit nola portatuak dian. Garai horretan alde gineta handikan 8 urtera, Doña Isabelak bialdu zuen karta zorrotz bat kortera. Letu zazute Bergaran dagon konbenioko papera, Euskaldunak zer deretxo duen hortik kontuak atera. 1878 urtian, urriko hilak 28 zituen egun batian. Garai horretan gure fueruak sartu zituzten lurpian, errespetua guardatu zuten beldur ziraden artian. Garai horretan gure fueruak sartu zituzten lurpian, errespetua guardatu zuten beldur ziraden artian.